Primeran bebi, 133 arkeologia eta gastronomia bat. Zergatik izan da, Amaia, arkeologiaren barruan oso gutxi aztertua gastronomia? Bueno, nik uste, aztertua izan da, baina azterketak izan dira oso oinarrizkoak, ez? Esan bezala orain arte arkeologian, agian animalien ezurrak eta ikertzen ziren, ez? Eta helburua pixka batzen jakitea ze animali mota jaten zen, ez? Edo ze landare mota jaten zen. Eta orain azkeneko urtetan pixkat goaz aratago, ez? Alde batetik, esan dudan analizi kimiko hauekin, garagai ikusteko osagaiak, ikustezinak ziren osagaiak, ez? Adibidez esnekiak, ez? Edo estia, edo horrelako elementuak. Eta bestalde batetik, azkeneko 5-10 urte hauetan, nire disiplina arkeobotanikari esker ere, hasi gara pixka bat, kozinatzeko teknikak ere identifikatzen, ez? Eta hau da beste mundu berri bat guretzako, ez? Ze kozinatzeko teknika horiei buruz informazioa eskuratzea da izugarria, ez? Adibidez fermentazioak, garagardoa egiteko fermentazioak, edo ogia egiteko fermentazioak, horrelako gauzak identifikatzen hasi gara orain bertan. Eta gaude pixka bat, kozinairoen ezagutzare, ezagutza hori bilatzen ere, ez? Uztartu behar dugu alde batetik gure oinarri arkeologikoa, eta gero gastronomia, ez? Hori beste mundu bada, eta beste ezagutza batzu dira, eta nolabait uztartu behar ditugu biak, antzinean egiten ziren teknika horiek eta kozinazeko era horiek identifikatzeko, ez? Eta orduan, niri iritzute gaudela oso garai politxean, ez? Eta hemendik aurrera gauza pilo bat egiteko gai izango garela, baina bai behar dugula gastronomia, ez? Gu baino gehiago dakiten pertsona horien ezagutza eta gure ezagutza arkeologikoa uztartzea. Munduko ogirik zaharrena, deskubritu edo munduko ogi zaharrenaren inguruko aztarnak ikertzen eta aritu zarelako 14.000 urteko, orain dela 14.000 urteko ogiaren aztarnak Jordanian, Amaia, eta hitz egin izan dugu zurekin honetaz, baina orain, eta danik esaten zuen bezala, ari mutur horri segika, kontua da nahi duzuela egin horren erreprodukzioa. Edo, nola esango genuke? Hori gaur egun. Orduko ogia, baina gaur egun. Eta horretarako, segurazki jarriko zinen harremanetan Ramonekin, Daniren lankidarekin, ez? Hori da. Zer gertatzen zaigu guri? Dauzkagula aztarna arkeologikoak, ez? Elikagai aztarna, ikastutako aztarna hauek. Baino, horiek identifikatzeko berritugu aztarna modernoak, hau da, elikagai modernoak, ez? Eta elikagai moderno horiek inbarritugu ikertu, ez? Eta ikusi ze tekstura daukatzen eta ze ezaugarriak dituzten, eta inbarritugu konparatu arkeologian edo arkeologikoki arkitzen ditugun elikagaiekin, ez? Pixka bat nolabait ingredienteak identifikatzeko eta esaten duen kozinatzeko teknika horiek eta identifikatzeko. Eta horregatik nire beharra, ez, kozineroekin harremanetan jartzeko, ez? Ze, karo, nik kozinatu dezaket, baina, nire ezagutza maila ez da oso handia, ez? Azken finean, denak egiten dugun etxeko kozinatzeko teknikak ezagutzen ditut, ez? Baina, azken finean, ditzen interesgarria, adituekin eta harreman hori eukitzea, eta azken finean denan arten kolaboratzea, ez?